Joseph Rudyard Kipling oihaneko liburu. Orain Joseph Rudyard Kiplingi buruz hitz egingo dizuegu. Kipling 1875ko abenduaren 30ean Mumbaien, India jaio zen. Eta 1936ko urtarrilaren 18ean Londonen, Ingalaterra hil egin zen. Gaztetan Oxford Unibertsitatean ikasteko beka bat lortu zuen. Bere familia diru arazoak zituenez, ikasketari aurrera eramateko Lahore museoan zaintzaile bezala aritu zen lan. Kazetaritzan ere aritu zen. Bere gustuko zituen gauzak idaztea poesiak, nobelak, gaur-liburuak eta kontakizunak. Rudyard Kiplingek egindako lanik garrantzitsuenak hauek dira. Oihaneko liburua, Kim, El hombre que pudo ser rey, El fantasma rickshaw eta Gungadin Poema. Joseph Rudyardek haurtzaroa Indian igaro zuen. 6 urte bete zituenean Inglaterrara bidali zuten. Han, Westward United Services College ikastolan ikasi zuen. Eta ikastetxe horretan egotearen ondorioz, Estalkitze novela idatzi zuen. Eta hau izan da gure aurkezpena.